Ikusten duzuenez Miramonen gaude, bi eraikin hauek harbide dorreak dira. Askok ez dute jakingo etxe hauek Donostian erdi-erdian zeuden, Etxaide kalean, eta honea ekarri genituen orain dela 40 urte. Etxe hauetan gure egoitza berria, Kutxa Fundazioaren egoitza, eta guztion ondarea ere suposatzen du. Eta Tabakaleran ere estrenatu dugu gure egoitza arlo kulturalean, Kutxa Kultur deritzona. Eta zergatik? Ba, orain dela 4 urte, instituzioek eskatu ziguten gure aportazioa, gure kolaborazioa. Alde batetik Jaurlaritza, Diputazioa eta Donostiko Udala. Aportazio ekonomikotik aparte, aportatzen ditugu gure jarduera, gure esperientzia eta gure proiektu kulturala. Adibidez, aspaldiko proposamen arrakastatsua Kutxa ikasgelak. Han kokatuko ditugu eta nik uste dut egoitza oso egokia. Hitzaldiak, ez bakarrik Handia kalean, baizik eta orain Tabakaleran areto berezi bat inauguratzen dugu, hain zuzen Rafa Ruiz Balerdiri dedikatu dioguna, eta bere 3 obra oso politak eta oso importantea bertan kokatua daude. Era berean, fototeka. Fototeka orain arte, kokapen desberdinak izan ditu, baino orain jarriko dugu Tabakaleran, eta noski sortzaileen artean sortu daitekeen sinergia bat bultzatu nahian Enea espazioa martxan jartzen dugu. Beraz, alde batetik, tradizioa kultur arloan, baino baita ere proposamen berriak kokatuko ditugu Tabakaleran. Adibidez, Kutxa Kultur Kluba. Gazte sortzaileentzat ez bakarrik moda arloan, musika arloan, arte eszenikoetan, baita ere edozein proposamena arlo artistikoan bere kokapena eta bere edukia edukiko du Tabakaleran gure espazioetan. Eta proposamen guzti horietatik aparte, eta oso garrantzitsua, artegunea, espazio berezi bat, erakusketa berezi bat, nolabait kubo aretoa konplementatuko duena, eta hor hasiera batean gure ondareko piezarik eta obrarik nagusienak kokatuko ditugu urtebetez. Funtsean eta bukatzeko, noski 2016 aurrean, nik uste dut funtsezko proposamena izango da Tabakalera, eta Gipuzkoak behar zuen erreferentzi kultural importante bat hor kokatuko dugu, hor lagunduko dugu arrakastatsua izan dadila. Nahi dizuet aurkeztu hemen artegunean, Kutxa Fundazioko artegunean Tabakaleran antolatu dugun erakusketa, Historia partekatuak. Esplikatuko dizuet, ez da halako hartutako izen bat. Izena bi zentzu ditu Alde batetikan artistekin konpartitu dugu beren bizitza eta horren arabera egin dugu, osatu dugu gure bilduma, eta bestalde zuek guztiokin partekatu dugu beti ditugun arte obra guztiak. Erakusketa honek erakusten duena da gure inguruan egin den artea 20. mendean zehar. Eta hemen egin den artea beste toki guztietan egin dan bezalakoa da. Ze bizitza, gure bizitza eta besteen bizitza ez da horren desberdina izan. Eta arte beti osatzen da, egiten da bizitzaren araberaz. Beraz, 19. bukaeran hasitako kuadro batzuekin, paseo bat egiten dugu 20. mendetikan arten bitartez. Izen importanteak dazkagu noski. Francisco Iturrino, Ignacio Zuloaga, Aurelio Arteta, nola ez Gaur taldea internazionalki ezagututakoa, mundu guztien arrakastatsuak izan dira. Ere bai bukatzen dugu noski 21. munduan ikuitzen duen ja artistekin. Manu Muniategi Andikoetxea hain zuzen, Jose Ramon Amundarain eta beste hainbeste. Gizartekintzako arlo kulturaleko egoitza edo fabrika dugu Kutxa Kultur. Hemen programatuko dugu ez bakarrik Tabakaleran bertan eskainiko duguna, baizik eta lurralde guztirako prestatuko dugun programazioa. Horretaz gain, Iniziatiba berriak bultzatzeko espazio bat dugu Kutxa Kultur. Baina bereziki konbibentzia bultzatuko dugun espazioa. Konbibentzia kultura arloan ulertuta kultura arlo zabal baten. Tabakalerako 0 eta 1 solairuan Kutxa Kulturrek erakusketa areto bat eta Kutxa Kultur Kluba espazioak eskainiko ditu. Kutxa Kultur Kluban espazioan arte eszenikoak ikusiko dira, bereziki musika eta gure programazioa gazteei begira eta transgresio puntu batekin izango da. Horretaz gain, lurraldetik etortzen zaizkigun beste iniziatiba batzuk ere edukiko dute leku espazio horretan. Tabakalerako laugarren solairoa osoa dugu Kutxa Kultur gunea. Hemen gure bulegoaz eta kutxategaz gain topatuko dituzu Kutxa ikasgelak. Orain dela 30 urte sortutako programa, informatika, dantza, antzerkia, gastronomia eta beste aktibitateak bultzatzen ditunak. Horretaz gain, klas programa dugu, gazteei begira eta gazteek inpartitua. Kutxa Kultur Fabrika. Espazio honetan 6 diseinatzaile eta 6 musika talde topatuko dituzu. Entsaio gelak eta modako tailerraz gain, gure lana, errepresentazio lanak, aholkularitza, dinamizazioa bultzatzea izango da. Gure helburua eskutik helduta profesionaltasunaruntz eramatea izango da. Ruiz Balerdi aretoa, konferentziaz aparte, liburuen eta disken aurkezpenak egiteko erabiliko dugun aretoa. Ruiz Balerdin izena paretan jarri ditugun gaur taldeko artista honen muralak ematen dio aretoari. Kutxa Kultur Enea, gure etxean 45 proiektu jasoko ditugu. Ikasleak, autonomoak, elkarteak eta jaio berriko enpresak. Gure asmoa danak nahastea, bakoitzak bere proiektuan lan egitea, baina bereziki sinergiak sortzea, proiektu berriak. Kutxa Kultur Plaza, zure plaza, gure proiektuaren bizkarrezurra. Hemen erakutsiko ditugu gure espaziotan gertatzen diran proiektu guztiak. Horretaz gain, hemen hartu dezakezu kafe bat, liburu bat irakurri, tertulia baten parte hartu, modako desfile bat ikusi eta beste hainbat gauza. Etor zaitez eta bizi izazu gure konbibentziako plaza, Kutxa Kultur komunitateko espiritua bizi.